Duela 9 urte diagnostikatu zioten Iboni esklerosi anizkoitza, fiskaltzak eta apelazio gorteak hauek gartzelan jarraitzea erabaki zuten. 2020 azaroan positibo eman zuen COVID-19 eta hor ikusten da bai etxera eraman zituztenak eta baita zentro espezializatuta eraman zituztenak. Behintzat aldala beste bide bat jorratu. Gaixo larri dauden 19 preso, euskal preso horiek aske behar dute egon.